Kaixo Txoriene, kaixo Zigoriturrieta. Egunon. Harrigarria da gastronomiak zenbat desberdintasun dauz gastronomian herri batetik bestera joeten bazara. Ez dakit euskaldunen artean, euskaldun guztixok ezagutuko dauen Bilboko Karolina. Zuketanik pentsatzen dut baiet. Baina nik uste nuen parkatu, badakit ezetz, niko ezagunak ero zabaldua direla, ez? Gaina hemen Horacio Txazin ekarri genuen, berak egin zituen Karolinak hemen, zarautzen daukago osotegia, orden zarautzen mitzat ezautzen dituzte, baina gure taldeki batek ez zituen ezautzen da, harritu ninduen, eta zenik. Baina, sukaldaritzako programa baten itxen da Holanda, ez dau Bilboko Karolinak ezagutzen. Ez tozuenentzako ezagutzen, die honek pasteltxo oso tradizionalak, die ostorian oinarri batekin, eta gero merengiaekin iten jako, olako, ikusiko zuez, hemen Txorienen egin bitxugu, eta gaurko errezetiakin, horrekin gatoz. Orduan, Bilboko Karolinak, kontoko txut, zer den inbitxut. Azteko, ostore xafla bat zabaldukot eta zuluak egingo ditxut. Madalena molde baten jarriko ditxut gure pastelen oinarrixa, gero gurina azukriakin nahazikot gopor batian eta arrautza gehitxu, irina, esnia eta kanela bebai gehitxu, nahazi eta ostorian gainean jarriko ditxut, 160 graduan erretzeko 20 minutuan. Ura eta azukria kasolatxo batekin urtuko ditxut almibarra lortu arte, osten utzikot eta zuringuak hasikonez arrotzen. Mauka baten merengia gorde eta jarriko ditxut pastelan gainean. Gero izango da apaintzia txokolateakin eta arrautz gorringuakin, eta listo gure Bilboko Karolinak. Da, eitxauten lehengo aldixa. Beraz, bueno. Beti da lehengo aldi bat anerako parte. Hori da, eta oinarri moruan izaten die, Bilbokuak bebai dien arrozesko pasteltxuen berdinak. Beraz, horrek egin ditxut, behin baino gehixautan, beraz horregatxi bebai, lasai nabil. Gero merengiana beste gauza izango da, baina hemen txadaukan nire lankide zigor laguntzeko prest. Hori esan duzuna arroz pastelana, antza berriagoa da. Ze hemen daukat ekarri dut, euskal sukaldari edo gozogileen biblia dena, Maria de Mestallerren ero Marquesa de Paraberen liburua, hau da 1930 urtean atara zuen lehengo liburua, gero eta 13an atara zuen bestea zala, hau zen bakarrik osogintza, gero atara zuen bestea zala denetik pixkat, ez? Eta, haura, lodia. Eta hemen agertzen da, eta irakurringo dut, erderaz ez, esango dut. Itzuliko dut. Pasteltxo batzuk, ostore zeindakoak, non gozogile krema bat egiten zaien barruan, orduan lehen gozogile krema zan, eta gero gainean jartzen zitzaiola merengea edo txantillea. Eta ez zen jartzen, esan inun agertzen, gero etorri zan apaindura bi beltza alde baten, da bestia gorriska, horia, edo hori ez, atal hori. Hori gerokoak izan dira. Orduan, historia daukan, errezeta bat, baina, moldatu indala, antza urteekin, eta lehen beste modu baten, ero bintzat, gure markesak beste modu baten hemen jarri zigun. Bestela, prozedura, antzeko, ez? Nik batzutan ikusi dut, olako leku batzutan, aukitzen daue beteta mertxika marmeladakin. Eta horrekin bebai ikusi dut, baina, normalien izaten die arrozesko pasteltxoak. Eta historixa, teoria pila baduz, baina nik bezeruei eta kontatzen dut dutena da, niri politxena pentsatzen jatena, da, gozogile bat Bilbon. Mendean. Zabalduen hori da, eta, horrek zaukan alaba bat. Eta alaba horrei, guztetan dakon pila bat merengia. Orduan, pastelerixara joeten zan bakoitzean, eitzen zauena da merengia eskuekin hartu, eta, dana zikin ju. Orduan, haitxak, egin zotan apropos beran lako, olako pasteltxo bat, eta orduan, hartzen dozu hemendik, eta gogeten da, merengez beteta, baina, oinarri xan, etzara zikintzen da, horrekin jaten zauen, eta nola zaukan izena gozogilean alabak? Mari Carmen. Eta horregatxe dira Bilboko Mari Carmenak. Karolina zaukan izena. Eta, bere alabean omenez jarri zotzan izena. Beste teoria bat esaten du baita da, hola, izen duen lengunean Euskaldunan inguruan, eta nola Karola Gruan dauen, Karola Gruaren omenez jarritako izena dela. Baina gehien agertzen dena, eta Patrik esan duena, ez? Politena, eta gaina zentzua badaukala, pixka da, ez? Karolina, bere alaba Karolinari gozogile honekin dako errezeta hau, gero horren beste gustatu zala, zenen eta, zabaldu zan, eta esan dakoa, nik egia da lehen,
bueno, Bizkaian toki guztietan ikusten zenuen, da gero etorri nintzenean, Gipuzko aldera lanera eta holan, gozotegietan da joan, nien nintzen juten Karolina bila, zen nien nintzen Karolina aldea lehen. Ez, merengea inoiz ez dit. Gustatzen zait, baina inoiz ez dit zer esan niri Karolinak. Orduan nien nintzen, txokolate palmera, ero boiua mantekila gurinezkoa. Bitu hor da guatzetik bat. Bai, horre badakit. Horre, hau behitu, gozogile horren semea izango azan hau, deituko zien Albertoak. Bai, Albertoak. Karolina bai, Albertitoak ero deituko zien, eta bai, iritsiko zan, marketing aldetik ez dakit hainonak dien, Albertoak, Karolinak baino. Baina, bueno, hortxe dauzkau, eta zuk beste teoria bat aipatu dozu, dinosaurio bat zegoen Albertosaurus deitzen zana, Osea, Albertoak bere historia, tokia baukat historian, zera. Bai, baina, bueno, hau berrixaua da. Eta hori zuk aipatu duzu beste teoria bat, Bilboko Karola gruana. Eta Bilboko Karola gruak hori gorrixa eta bueno, oso tradizionala bai dela Bilboko paisaian, Zuk Bilboko marrazki bat itzen dozu bere skylinearena, haukiko zu, Pupi, Guggenheimen, solan marrazkixa, igual La Salben zubixa, eta ziur, Karola gruana bai egongo dela. Eta Karola gruan izena bai dator Carolina Iglesias neskatila batengatik. Eta han egoten ziren langileak, Kastilloko langileak, eta pasa omen zan neska bat zala oso politxa, eta orduan bakizu, gaur egun esaten dutzu dozein txarrikeri, da, haintzinean, esaten zotzen zoze, guapa, ez dakiz zer. Eta orduan bere omenez deitxuz ote zotzen Karola, la Karola. Zuero ni pasatu izan baginen egun hortan, Patrizia ero zigor deitu izan zen, gurua hori lasai asko. Bueno, ez dut uste. Zigortxu. Maite kirolan esateko, ez epetza edo. Claro. Zuk pasioak altzatzen dituzu edo, orte zoi esanean. Bakurra bezala. Bai. Ni oso guaponaz. Azuk ez. Bueno, gure Karolinakin jarraituta, 2009an inauterietako kartel nagusia Bilboko inauterietan jarri zuten, Karolina bat, apainduta, muti intxulan difrazatuta moduan, eta horren arrakasta izan zuen, gero Karolo sortu zutela, izena esan, ez da holako hain polita, baina gozotegi batzuetan, Karolo hortik ideia hortik hartuta, kartel horretatik, Karoloak ere saltzen ibili ziren, eta gero, taberna eta jatetxe askotan egin dituzte beraien biurrikeriak, gehiago, nik gaur Patrik hau indu, ni bertsio bat ingo dut, eta hortan nire oinarritu naiz, badaudela batzuetan indituztela, Roquefort gaztarekin, olako bat, ero makaiauarekin. Hori da, Bilboko plaza berrian, zugan, itxeituzte Roquefortakin, hori bakaiauakin bebai, zukin biozula, ez? Ni lebatzakin ingot. Zeperranda da, hemen makaiauena indu, orduan ingo duana da, olako, Karolina bat ingo dunik, lebatz berrandada batekin, orduan, hau da, zuria, eta gero, aldameneko marrak izango dira, beltza, txokolate ez dut erabiliko, txipiro itinta erabiliko. Hori ez kontau dana, gero kontauko zu. Saltiko lan geratu iten die, hori interesgarria. Eta gero hori egingo dut pil-pil batekin. Eta herrian, oinarrian, pastela, gero. Gero ikusiko zuen. Bueno, igual, zigorrai emongotzat hau ostoria, ostoria erosten dozunean karratua da. Orduan, soietz honekin, olako borobilak eta eitzen eta hemen jartzen. Orduan, geratzen die, olako, ez dakit, puntatxuak eta ez dauela beste borobil baten dako, bier. Orduan, itzen dozuna da, dana osatu, olako ore bat, eta hau gero, zabalduta arrabola batekin, haukiko zu beste ostore xafla bat bai karratua, eta inzeike borobil gehiago. Beraz, hau, gerorako gordetzen dugu, garrantzitsua bilduta, plastikoan, danodakoa. Hori da, holaxe, eta guk errezeateken jarraitzen dugu. Orduan, oinarrixa egin dugu, eta oin jarri dugu betegarrixa. Niri gustatzen kanela sapore askokin. Bai, Bai. Oso afrodixiakoa lan gustatzen da, kanela atixente. Hori da. Orduan, basiko naz biltzen lehengua ingotena da gurina, azukria daukat, 3 ontzi desberdinetan. Orduan. Almibarra izango da? Almibarra, hau da gero, gorringuakin egin bioten, apaintzeko, krematxo hori. Larenja.
Eta hau, azukria daukotena ontzi honetan, da itxeko honek, ez, betegarri honek. Orduan, hau, horia gero barrukua, kenduko itxut erastunak zemen, nahi ditxut eskuak sartu. Bai. Orduan, gelditzen da apurtuta bezala. Vale. Osa, ez da testura bat olan krematxua, ikusiko zu ezelako testuria dan. Baina gero onak gelditzen da, lasai. Eta nik itxautena da eskuakin. Eta gero, horri zer gehituko diozu hor gehiago? Honi azukria. Bueno, azukria eta gurina badauka. Honi esnia, arrautza, irina eta kanela. Vale. Hau da, arroz pastel bat izango zen. Hori da. Betiko arroz pastela, ez daukala zetan eraman behar arrozik, hor nahi baduzu badakizue, arroz ikutua emateko irina beharren, arroz irina erabili alduzue, ero batzuk egiten dutena da, esnea hori infusionatu arrozarekin, ero arroz esne bat ingo balukete moduan, kanela, limoia eta jarri irakiten, arroz pixkatekin, da ero iragazi, eta esne hori erabili, beste oin ingo duen patrekin ingo duen nasketetxeko. Eta horrekin arroz aporea, baina berez, eta zuek hainbat aldiz etxean ingo zenuten, arroz pastelak ez du zetan, bueno, arrozik eraman behar. Koloren inguruan egon gara aipatzen, bueno, nola beti beltza eta gorriska ero laranja hori izaten dan, bueno, horre gozotegiak eta aldatzen dute, horre egiten dute, aletikek irabazten duenean zuri gorri egiten dute, gero baita arrotasunaren egunean ostadarraren kolorea jartzen dizkiote, emakumeen egunean morez more marrak jartzen dizkiote, eta orduan, bueno, batuneatu egiten dituzte. Eta errege egunean, nire etxe azpiko dendan, itxeitzute batzuk, errege maguen olan antzerak, da jartatze olan aurpegixak olan jartatze bai koroa bat, Espainiak ez dakiz eta horrek ematau bihur bat. Bildurra ematen dute, tamaino Karolinana izaten da normalean. Olako bat, oinarri olako eta altura olako bat izaten du, normalean. Baina, badaude, ez dakizu gozotegietan da salten dituzte, olako bandeja bat, pasteltxo txiki borduen daude, olako txikiak, baina nik ikusi izan ditut olako bat. Olako oinarri bat, eta onako mendi bat, eta horre bai ematen duela gogo hemen esaten duena, hartu eta norbait holan arpegian hartuta. Baina gainau biguna da. Honekin nina, da, honekin... Eta pastel gogorra, honekin da ikia holan, eta ero, miaskatzea eta... Esan dagoa, nik, merengue zalea naiz, esne gainana, nik esnekien, esne gainana, eta hor, bueno, markesak jartzen du. Hain trinko geratzen da gero, ez osteko, merengia daukana da gero gogor geratzen dela, eta, bueno, behintzen mantentzen da, baina esne gainakin ez dakit nik segitxuan jeitxiko zan. Egin aldozu gelatina bota, esne gain horri. Orduan esan izango txantilla normala da, txantilla... Gehi, baina, bueno, batzuk gozotegietan da botatzen diote baita, bueno, klemor tartaroa, lehenengo eta behin, hori dala merengue eusteko hautz batzuk erabiltzen direnak, ero, badau, merengue italiarra egiteko modu bat, nun gelatina erabiltzen dan, eta gelatina xapla botatzen zaizkio, eta horrekin gehiago eusten du, bueno, ja eusten du, ez da erortzen nahi gabe, bez. Orduan, bueno, trukoak... Hainbat daude, gozogileak erabiltzen dituzte, eta horrekin lortzen dute, azkenean bebeti hor, trinko eta erabiltzea. Hala ere, ezin daukin, ez da izen bat, egun Karolina da, gauza bat, bueno, janin behar dana. Naiz eta jakin merengea guk hemen, bueno, merengue eta zitzen behar dugu oin, ez? Italiarra egin behar du, Patrik. Hor, bueno, egin izan dugu hemen, azkenean da, ondo arrotu zuringo batzuk, eta horri, gero almibar bat botatzea, hori 118 gradu, ero bola puntuan esaten dana, ez? Bola puntuan? Bai. Hori ez da dentzun. Bai, daude, ari fina, ari gogorra, gero bola egiten, bueno, hemen putze egiten duzunean, da ateratzen dienean bestaldetik burbuiak. Hori da bola puntua. Hori da bola puntua. Erdi pasterizatu egiten da, merengue hori kozinatu ingoa, ze kontutan izan zuringo. Merengue frantzez bat erabilko genuke, merengue frantzezean da bakarrik zuringoak eta azukrea. Hori arrotu egiten da, eta hori izaten da, ero askar jateko zerbait, ero gero labean temperatura basuan eta geratzen direla horrek, nola da, zizpuruak ero ditzen dira, hori labean egiten da, eta azkenean da, merengue ruso antzeko bat, ez? Kozinatu egiten da, eta hori gero... Limoiak inolan limako zizpuruak olan antzerako zehose. Gero errein zitzuzula. Bai. Kontua kozinatu egiten zula. Zegero dau, merengue suitzarra, eta merengue suitzarra egiten dana da, Maria Bainuan, berreta amaos, 60 asko jota gradutara, epeldu zuringo hori, eta hor arrotu, eta orduan egiten duzuna, pasterizatu, baina, behintzat, somorrenen bat badau, hiliten dozu. Ez? Orduan,
kontutan eukin behar da, zuringoa bestela gordini dauzela, eta jatea komeni dela lehen bai lehen. Bueno, nik hemen horia eta betegarrixa jarri dotziet gure momentuz arroz pastelei. Orduan jarri dotziet eta ointxe erreko itxugu 20 minutu 180 gradu, oza, 180 ez barkatu, 160 gradutara. Beti 180 esatia da. Da ointxe erren itxegatu beraz, 160 ze estogu nahi asko erretzia, ez? Bakarrik apurtxo bat olan urre kolori esatia. Ingo duguna, holan Patri, jarri hemen, eta hobeto enamango zuelan, eta ero ja, hartu. Baina ointxe hau, derrepente... Eta hori sartu dola, bertan? Ah, bale. Claro, eramateko. Sabik abizela grabatzen. Bai, hau da, zuzenekoa, Patri, guk hemen sekretu. Pentsatzen esamina bera, eta ontxe bapatien ikusi bidauela hau erretizio batara dara, magia kontutik. Iruditu zai, bestelan, komodo ingo duzula. Eskerrik asko Iturrieta, oso ondo, mila Ondo esker. ibiltzen bazaitu, Bai, nola ez. Bueno, 160 gradutara, 20 minututxo. Oso ondo. Eta bitxartian, jarraitzuko, merengia itzen. Horretarako, lehen esan dotzueten bezala, lehenengo ingo gauna da almibar bat. Beraz, almibarra itzeko, ura eta azukria. Beraz, hemen ingo. Hemen beste segun esaten, nik merengea bota ditut, nik ezautze ditudan eta merenge eta zitzen bar dut. Dago bat merenge latinoa, nik hori ez dut ezautzen. Zuke prestatu zu inoiz? Merenge latinoa? Bai. Sekula. Europarrok genetikoki burutzeko ezgaitasuna dugun dantza latinoamerikarrari deritzogu. Lagun! Ikusterakoan erreza dirudi, baina zaila zaitezte gero egiten. Claro, baina hori ez da rezeta ba. Ze, dantzatzia gurozu, hori zezan, aitzaki bat erakusteko zure trebetasuna merengearekin. Ez. Bai, hemen bakizue rolak eta euskagula ez programan. Niria abestia da. Mikrofono hemen. Zer nahi oso abestia? Devórame otra vez, hori ez da, devórame otra vez ez da merengue, ez? No, ez merengue, no. Guk hemen aditua dauzkagu hortan da. Bueno. A ver, ni naiz pixkat hortan. Hasi estiratzen, bai. Ez, baina niri, ez dakizu, zuk kartajokuan debiltzen zara? Ez. Baina hor bakizu daudela, espatak, urreak, pentsatzen kopak... onak eta txarrak. Ez, espatak eta horre daude, ez bakizu, ez? Bai. Espata, bata, zelakoa da? Bata. Espata bata? Bai. Holan, trinkua. Bai. Ba, imaginatu hori... imaginatu hori bizkarrezurrati sartu dizutela, onaino gerriraino hori sartuta, nola geratzen da? Gerria, zuk ustez hori merenge dantzatzeko moduan dagoela? Bastakit. A ver. Bai, hola. Azken nengo bidaian hemen gerrikoan txak. Dantzan trebetasuna badakizu beste gauza batekin lotuta dauela, beraz, ikasi dantzaitxe. Zerekin dago? Sukaldiakin. Bueno. Ba, ikastaroak ematen dituzte, nik hemen aipatu izan dut, eta benetan ni inbidia ematen diatela, jendea, eta ikusita ematen du erreza dela. Bai. Baina ez. Ez da erreza, ez, eta, utzi zaitez eramaten nora. Horrek segure dago esatu, ez da? Hori da, zemat irin behar du. Eskatzen duena. Utzikotzu zuri hau, hori bera bakarrik, bai, hori ez da... Utzikotzu hau zaintzen, eta nik bitxartian arrotuko ditut zuringuak. Orduan, hemen txeda euskau, berez, errezetian jartzen zen, 55 gramo zuringo. Nik jarra ditut, 2 arrautzen zuringo. Diela 60 gramo. Bai, berez, hola, nazinaz kalkulatzen da ez da, baitu, barrura. Honek, 2 arrautza zuringo da, hasiko gara arrotzen. Honek oingo da ointxe, holako salata bat, ez dakit merengia dantzatzeko salata aproposena dan, baina, gure badozu, hau itxadoten bitartean, eta hau zaintzen dozun bitartean. Hori bera bakarri, lasai, hor denbora luzean. Hora, ez dako zu ezer bezitzeko? Ni bai, itzein. Dantza, Dantza, no, manda. Bueno, nahi gauzue, a ber, ez dakit, lantaldeko esaten dute, nahi baduzu ekidin behar bada salata hau, itxoiniko du, ekipoak zer dino. Rolan ibiliko gara, o itxaingo du gure zuringoak ondo arrotuta egon arte? Uste dut, esaten da bela, itxoin inbidala, eta segitxuan gatozela, hau ja, arrotuta da, ondo arrotuta da guenean. Baina arrotu barizu, Bueno, notizia txar batekin, gatoz? Salatak jarraituko du. Zer erreda? Zondiokan, momentuz ezer. Gure pastelakia labatik atara die, almibarra be egia dau, eta zigorren kolaborazioa eskatuko, ze almibarra bota bida, gutxinaka holan, ari fin, holan ikusten dozue. Eta hor, gutxinaka bota bida, gure merengiak hartzeko gorputza,
Eta bebai, ba hori ez, gozotasuna, ze honek emangotza, bie dauen azukria. Azukreak behar dugu, Patri? Nahi eta nahi ez, behar da, ez? Bueno, nahi eta nahi ez, azukre barik bai ondo bizizeike. Bueno, bizizeike, ondo ez dakit. Baina aukeria badau. Gozogile horren, semea beste gure lantaldeko bat izango bazan, lehenko eta merengezkoa esan izango. Esne gainak inengo zan, Esne gainak deitu izango zan, eta alestxoak ero deitu alzeia. Alesa igual lehenago asmatu alko zan. Bai, deitu. Baina, bueno. Bota hemendik igual bai. Hore jungo da horrantza, Zujun nazten holan, eta pemen jago danea doa. Zugo holan, bueltaka. Zuzan robota bain. Ba, hemen jarraitzuko, gure merengue italiarrakin. Honek badauka lana, baina, bueno, lana inbertsioa merezi dauz, gero oso goxu egongo da. Pasteltxoak hor dauzkogu, ez dugu esan, hor daude. Bai, esan dut. Bai, hori da. Hore, atara ditxu dela, eta ikusten dozuen kolore horrek txokolatiana, da, ba, kanela desente bota dotzatelako. Zuek, nahi badozue holan argixauak, ez, arroz pastelak izaten dien modukuak, ba, ez bota inbeste kanela, edo ez bota ezebez. Nik urrengo notizia, baitio, Patrizuk, zapatillan kontu hori irakurri oso? Zapatillan kontua? Bai, zapatilla batzuk, indian esmatu dituzte zapatilla batzuk, pena, ni ja berandu harrapatu nautela. Zeba? Bueno, ba, a ber, hor, nik enekien, baina umeak jaiotzen danetik, 9 urte dauzkane arte, gutxi era, 16 pare zapatilla, taia ezberdin, erosten zaizkio. Jaiotzen danetik? Jaiotzen danetik, 16 taia arte, erosten izkio, oza, 13-14 aldiz gutxienez bai egiten zaizkio. Pila bat, esageratu da, zenbat zapatillatan, claro, umeak zeituan azten doa. Jaiotzen dire, eta ja zeituan handitzen, hasi nahiz handitzen, txikia izanik, asko maite zaituzu, eta asko maite ditut, zapatilla pila bat. Eta asmatu dituzte zapatilla batzuk, zeinek aurraren 3 taila hartzen dituen. Hau da, zer egiten ditue? Ba, azten juten dira. Nik egia da, txikitan beti izan naiz, anaian zapatillak eta berziglatzen dituen, eta hasieran beti, anaia 3 urte zarragoa esanez, algodoi punta jartzen ziaten. Bai. Handi neuzkan, algodoiakin, nik ezautu ditut algodoia o kotoia puntan, bizi guztian zapatilla. Eta galtzak eta partxiakin beti ezautu izan ditut. Ba, oin egiten dutena da, esaten duten, umei beti zapatilla txikiak direnean eroste zaila, o handiak ero txikiak izaten dituztela. Eta hori gero, ba, oinaren askunde normalerako ez dala ona. Orduan, zapatilla hauek dira bereziak eta bereiek eman iten dute pixkat. Bereiek handitzen dira. Probatu aldut. Bai. Nekatu zara. Nekatu naz, Baina bilemen isa 15 minutu. Hori inbizaben zapatiak eta inbizaben ez dakitzu aintzinako patinak eta bezala? Behitxu, jausten bada. Jausten bazan. Zer, ba, Karolo behituko zintxuko, no? Karolina, ero Patricina, ero... Karolo, bai, nik emongotzu zuri. Zara, fidatzen zuk egin dako merengi italia bat. Ez esan fidatzen zutaz. Bale, hori arrozei, bada, Patri. Ba, ez, hori bizaben, aitzinako patinak eta bagitzu joten zela holan zabaltzen. Ba, behitxu, urte batekin erosi da, 18 urteraino, ia bakotzu zapatillak. Bai. Horrek ez diain antzinakoak. Ez horregatik. Antzina di gure garaiko eta gure garaikoak. Guk ezautu genuen, zuk aukera zeneukan zure gustoko zapatilla batzuk eramatea eta itxatzipeat o tornoio batzuekin patinak, lau gurpil, azpian jartzen zizkizuten. Da hori zure eta bazo den beste batzuk, olako zinta, bueno, betikoak ziren zintakin, lotu itxasen. Gero etorri ziren zapatilla eta patina batera. Baina gure garaian lehenengo patinak ziren lau gurpil, ziren linean hori gero etorri zan. Eta ziren lau, eta izaten zan, olako larruzko heldu, holan alde batetik eta bestetik lotzen zen dituen, da hori ezin betiko patinak. Ni oso patinzalea izanez. Bai, eta burlak egitez izkiaten. Patinak inibiltzen izan. Moztu inbiotzu da anekdotia bakarrik gauzatxo bat aipatzeko. Hemen txeingo duguna da, hau apurtxo bat osten dan bitartean, txokolatia Maria bainuan, hau da txokolatia urtu, eta gero ikusi duzuen bezala. Hemen txein gorringua, azukre pixka batekin itxeko, balako, krematxo bat, gorringuana bakarrik, gorringua eta azukria eramaten dau. Txokolate pinporta batu jauzin jatenak, baina,
Gero, txokolati eramin bideuen ez. Eta gero, saberian dana nahaztu bidan ez, babitxo. Hori da, to problemaik, ez da problemaik. Ez da arazorik. Orduan, hau hementxe, txokolatia bai, urtzen jarraitzuko. Bitu, 15 neurri ziren, 16-14 esan duenik, 15 neurri ezberdin behar dituzte aurrak, Pentsetan jat, apur bat. zapatia pila badie. Zorua, Ze, azkenean, bakoitzetik, biru pare erosten die, bakoitzetik. Hori, aurrezteko? Aurrezteko? Aurrezteko, Zuan aurrezteko. Zapatia hauekin aurreztu bai, bere asmoa, ez dakit utziko dioten hau aurrera ateratzea. Ja. Guze negozio da beno zapatiatar, hor pila da, Hementxe, txokolatiakin, txokolatia ia isa urtuta dau. Bai? Hau ebaia gorde ingo dugu, gero bukaerarako. Nik badakit Horazio saltzen zen hemen aldamenenik igual sardexkak irintzen dut, ze ez daukou holan kopuru be haundixa. Bai, berez, gozotegietan azkenean kontutan izan pila bat egiten dituztela, eta txokolate urtua ero hainbat errezetetan egiten dute. Eta nik enekien horrela egiten zanik. Esan, hemen aurreneko aldiz ikusi nuela gozogile bat egiten, segu kostelitza eskolan teoria baganekiun, ez genituen sekulain, zeu bada gozotegietan egiten den zerbait, eta Horaziokin zuena da merengea jarri, eta ero hartzen zuen holan, hemen zeuka Maria bainoan txokolate pila bat. Eta holan, tak, pixkat alde bat, ez, holan, dalkatena beltza dana, hor, apoiatu egin zuen txokolatean, da plum, hor bazeukan geruza bat alde baterik. Eta gero, bestea, gorringoana naiz gogoratzen nola inzen, baina uste, ero, gaineti botazioan, ero... Bai, eta zan gorringo krema bat, zan, gorringoa bakarrik hor, bueno, aukera ezberdina da, hau azkarra aldera itera, baina hau bai jan beharko genulekela, egunean aldala, hor arrautza gorringo bat gorrineko. Jarrikotzi, aukiko dago igual olako prestakuntza bat, ez dala izango berez bakarrik gorringoa eta sukria, baizik eta aukiko dago olako kontxerbatzaile bat, edo. Ez gulot esan, gozogintzan saltzen diela, ez dakizen bat, 1000 kalorina egunean da, horre janzeikela urrengo egunean da urrenguen, nik pentsatzen aukiko dauela olako... Gorringo krema, guk egin dut txorien, gorringo krema kozinatuta dago. Kozinatu egiten denez, orduan horrez dago arazorik. Hori... Zan ezagun, pasterizauta dago. Gorringo hori ez dugu inungo arazoek eta, bueno, egunak irauten ditu. Erabiltzen den hor, San Marcos tarta gainean. Hau da, bilur geixen emateoztan prozesuak. Zeba? Zez, ni maukak ez ditut erabiltzen da... Orduan, behitu, gaur, ikastaroa. Eskua hemen sartu barrura, gorau, eskua. Gorau, hor, eta itxi, sartu, oin itxi eskua. Itxi eskua. Holan, inolan. Vale, ya está. Orduan, atara egiten dago. Zabaldu esku berriro, eta... Hau, ilusino itxetza. Eta orduan, irakasle... Lehen esan dugu, azaldu, ikasteko. Bai. Hori da, eskua beti goian. Vale, listo. hau atara... Eta gero gehiago bengo dugu hori bada. Bueno, gehiago, ja, ze ataratzen. Jak. Ok. Bueno, hor dugu. Orduan, oin. Oinarrian apoia, hori da. Ez, txan, hartu. Ikaste erakusten hasi gala, guazen ondo ikan. Hau, goraino egon, hemen, bi vuelta, mauka prest. Hartu? Ez, horan ez jane, horra doa. Ez beti zalantzan. Eta oin. Eta ontxe hori, zigorrak ezabaztan moruan, zenik pentsatzen Karolinak eta ikusten bozu holan argazki bat, dauki holako WhatsAppeko kakan itxuri holan, goraka doiala. Eta orduan nik pentsatzen mauka bebai mugitzen ibili bizatera. Baina, lehen, irakasle iturrietak, esan dit, ez, behian, holan? Hasi, ez dutzen, ez gehiago, ez igon oraindik. Junigotzen, pixkanaka. Junigotzen, igo, gora. Ostakit formiak ataratzen dien, baina... Bueno, ondo dago, Eta puntatxo bat, txik. Beitu, zen nik, inbindot bat txarto, bale? Osa, nik erakusteko, nik zein gonauen. Eta nik pentsatzen nauen, hola nitxia. Osa, hausan nire ideia. Bueno, ez da txarto bat daten, be. Baina, hau geratzen da baskoz, be, gorau eta trinku hau. Bai, eta hemen, bestea egin behar duena da, iten dutena da, holan, igon, ahoa zabalagoa beharko luke, eta gero, olatu batzu moduan, baina ahoa zabalagoa, guk, hemen dauzkagun ahoa dira... Bueno, formia, artisaua beti esaten dugu hemen. Die gure Karolina, gaizu hau, Aber Bilbotik bota diustien, Bera, euki behian, gehiago. Euki hori, gorantza junigoten, igor, gehiago, igo. Txon, jak.
Bai, bueno. Bilboko karnetak kenduko ostie, baina Miramonekoa emon. Bueno, baina, zu Bilbon ez abizi. Orduan ez dago zu problema. Bilbo haundian bizi naiz. Getxo Bilbo haundian sartzen da, Patri? Hombre, baiet. Ez dakit noraino. Osa, Barakaldo, Sestao, bai? Bai. Eta ero bestaldean, getxora arte. Algorta eta inguruan ez. Bai, Algorta getxo da. Algorta da getxoko auzo bat. Eta gero ja Uribe Kosta da Berangotik Plentzeraino. Osa, Sopelana da hori ingurua. Bueno, eingo itxugu batzuk geixau. Vale. Eta hori, eta segitxuan gatoz, apaintzera eta garrantzitsuena. Atera. Bueno, ja, azkena falta jako gorringuakin jarteko, eta hemen aldamenian koiaratxo batekin jarriko olako lerrotxo bat, eta ontxe, txokolatiakin beste lerro bat, beste aldian. Orduan. Hau izango zan, klasikoa. Zandakoa, zuri gorria, ni suposatzen dut zuri gorria egiten dutenean ingo dutela. Zuria badira, ez? Orduan gorriz, marra gorria egingo dituzte. Horako frutu gorriekin, ero marrubiekin ero indako salsean bat, botako diete eta listo. Eta gero besteak koloratzaileak erabiltzen dituzte. Koloratzaileak erabiltzen dituzte. Nola erabili aldituzte koloratzaileak? Ez da egin nola baimentzen dituzte koloratzaileak. Zaini gero koloratzaileak erabiltzen. Bueno, baina, beraiek ez lukete egin beharko, ni txapuzero bat nintzelako. Petxo. Ze fini, nire lehenengo, baina ez azkenengo, Bilboko Karolina. Zako guza politxa, Bai. Zu seguro zu bat, edo bat bixen artean... Ni bat. Bat zuretzako? Eno ez oso zalea, baina, bueno... Etzara, baina bat oso zuretzako. Baina, bat, a ber, hau dieta, tamaino, Nik gotena da bat, erditxik moztu, holan, ikusteko zelan geratzen dan... Zine izo ziurini? Asi zaitxe. Bitxuz lan geratzen dan, Hector? Holan ez, daukala hori kremia, marroixka dala, ze azkenean kanela sartu datzagu, baina berez urre koloreko izango zen, eta gero merengue dana. Zelan? Hau guza, aldameneko lanian, kontu kontari eta norbera jaten edo gozatzen. Holan 1000 urte. Oso goxua. Eta oin txezuk inbitzuzu batzuk gasixak. Endo galderantziz, lehenengo goxuak eta oin gasixak. Oso onak, Karoli. Hemen gaude lantalde guztia merengue eta txokolate eta holan, orbantxo txikiak garbitzen. Ez da asko sobrau, hor bi bakarrik geratzen die. Bai, argazkikoa, baina gero egan ingo dute. Zuke inbiko zuke xau. Ingo duguna da oin lebatz berrandada bat. Nik lau ingo ditu bakarrik, Osa, lebatz berrandada honekin ingo ditu, lebatz Karolina batzuk. Oso erraza. Orduan, nola ingo dugu? Lehenengo pikillo piper batzuk baratxuri pixkatekin konfitatzen jarriko ditugu. Bestaldetik, esnea baratxuriarekin, perresillarekin irakiten jarriko dut, lebatza laukitxotan egosiko du pare bat minutuz. Beste lau atal baratxurienak erregoziko ditugu sartagin batean olio pixkatekin, eta horra lebatza eskurrituta atarako du. Patata egozia bertara botako ditugu, eta gero hori esne gainarekin nahaztuko dugu. Birrinduko dugu oliba olio txorrotadon batekin, Karolinean oinarrian pikilloak txiki moztuta, lebatz berrandada gainean eta apainduko dugu txipiroi tintarekin eta pilpil batekin. Pilpila geratu zen neko zuriska. Eta lehene, bihurrikeria hau iteko zen... Horregat izabitzen koloratzailea gora eta bera. Koloratzaileak, hauek erabiltzen dira, gozogintzan da asko erabiltzen dira, eta egia da, kolore politia bat dute, eta, esan du, agian hori laranja kolorea usteko, gero botako diot. Hemen genukanez, erabilingo dut. Baina, ez errez. Hemen, orduan esan dakoa, irakin ingo duna, esnetan, egozi gure lebatza. Pixkate kozinatu ingo dut, eta ero bukatuko du baratxuriarekin. Eta esne honi zapaure emango du. Oso no. Perrexilla, eta bi hiru atal. Horako infusio bat itxeko. Bai, eta horra joan da lehatza. Bestaldetik hemen, oliba olio txorroza hon bat, eta hasiko jarriko dituna pikilloak konfitatzen pixkat, baratxuri pixkatekin. Baratxuriak hemen barra, jarri jo pilloa zurituta, denak ez ditut erabiliko, baina... Pila bat erabili behitxo, batzu bai. Bueno, hola me bai sobran dauko, bixarko da etzirako. Legatza itxen zabiz honetan,
brandada, bakaio brandada indogu pila bat aldiz, legatz brandada gaur inbidugu, baina nik pentsata dut Euskal Herrixan badauela holan legatzerrezta bat oso ezaguna dela, legatza ondarrutar erara. Eta bertan, ibilizan Pakita Osa Jaio, eta berak bere penalti jatetxean, oindala 60 urte asmatu zauen errezeta bat izen zan, ez? Eta zan, legatzolan sati handi bat hartzia, eta limoizukuakin, berakatz txikituakin, oliba horiokin, gurinakin, eta perrexiakin, einako oso errezeta simplia, baina goxua. Bai, gu trontxoa edo ditzen genion, 3 trontxo lebatzanak, zan, erabiltzen zan, bustenan aldia lehen, nik hemen da indio dana, izango zen alde itxia, bakizue lehatza irikitzen zuenean dauka zabelenan aldea hori irekia dela eta ero dago alde itxia. Alde itxian, olako trontxo lodi bat atatzen zen, akelarria, gora guta bide gutarra. Eta plantxan egiten zen hori, olako trontxo hondia plantxan, desente, 15-20 minutu behar izate zituen, eta ero lagunduta juten zen, saltza horrekin, Patrik esan duena, perrexiakin, baratxuriakin, da hori. Eta hor truko bat zegoen, denbora espizkat justu biltzen bazinen, nola hemen planak egiteko zu badauzkasun ontzioiek? Bai. Bueno, badaude batzuk handiagoa direla. Eta orduan ikizan plantxan jarri eta horrekin gainean. Orduan erdi labia moduan kozinatu ikizan plantxa gainean. Tapa bajartzen gainean eta horrekin askartu itezen duen kozinatzea. Eta 15-20 minutu horiek bilakatzen ziren erdi da ero geizten genituen. Bueno, asko zerbitzatzen zen errezeta balen, garai batean, alderrikatzeko hau Pakitan izena, igual, ezagutu izan dugu, legatza ondarrutar, legatza penalti erara, baina, bera itxeko omen aldixabe bai, sukaldari pila baten izena jakiten diez, Arginan ona, Subijana, ez dakizen beti gizonak, eta bere, emakume horren izena, ez da holan asko ezagutu, da berak merezi zauen. 1900 eta 17an jaiota da, 2017an izan, 100 urtez bizi izan zen, eta bera, hain zan ona, galetzen zotzen mundu osuai emoten zotzela errezetia. Eta eman zotzen Maria Kalerari, eta orduan agertzen da hemen, la cocina baskan, hemen merluza la plancha estilo ondarrua. Eta, hemen agertzen da bere errezetia, eta leku askotan bai, baina, bere izena, apur bat, izkuta hori danez, hemen dik aldarrikatzen dugu, Pakita Osa Jaion legatza. Bai, hor, behitu, Patri, arrain pastela eta zitze egiten denean zer esaten da. Arrain pastela, hartzaken arrain pastela. Normalean, hartzaken arrain pastela izaten da. Hemen esan behar Pakitan lehatza. Hori da. Pakitan lehatza errezeta ingo du, eta denak jakitea, orduan ari gara hitz egiten, holako, enborran zatia, plantxan egitea dela, eta hori jakitea, nik uste dut, eskaera hori. Merezi dagoela. Egia da, jatetxetan ez da ikusten errezeta hori, hori da, lehenko klasiko, baina gaur egun gutxitan ikusten da, nik ez da inoiz aspaldi ikusten. Janauen ondarrun, azkenengo aldiz, egisa esan. Bueno, ez nire irekiten, eta esan dakoa, 2 minutuz, lebatza, barrura, egosten. Txak? Oso ondo. Tak, eta tak. Jetxingo du, zer ez dela ez nire bakizu ez eringo digun. Azten da goraka, eta hori. Merenge saltza. Hori da. Eta oin, garbituko hola, eta esan dakoa, hor, baratxuri, 4 baratxuri atal, gorrituko ditut, eta beste oliba olio txorrota daun batekin, jarriko ditugu gorritzen. Eta lehatza gero horra pasatuko da patatekin batera. Oso ondo. Eta gabizen ez aldarrikatzen emakume ahastuen papera, bai, komeni da, behitu notizia on batekin edo bukatzea, ez dakit ezagutzen dozun, zu ezagutzen dozula, Amazoneko Javi Jeff Bezos. Eskolan gurekin. Eubakue da edo? Bai, San Antoniñokue. Bai, euban eskolan ikesean San Antoniñokue, eta, Ameriketara junzan, eta nola da deitzen da bai? Jeff Bezos. Jeff! Nola jaixo esan ba? Iñaki! Gutzako Iñaki beti izin, beti mokua dariola, beti dirua, asmatu indurrek gero. Hari biztezan beti banatzen gauzak beti berazan. Eta pote hori bintzen danean usten dau dirua, ose? Ez. Ez honek aberatzak izaten dire... Patri, aberatza ez da iken diru asko irabazten. Dirua ez gastatzen. Dirua gordetzen. Hori da. Amazoneko Jeff Bezosek sortu dau Blue Origin, eta orduan Blue Origin 2025 urteko da, ingo dau bidai espazial bat, bakarrik emakumez osatutako talde batekin. Abetu. Bai. Eta zein izango da kapitaina? Zein izango da. Bere emaztia.
Lauren Sánchez. Badaukola, hori, ez? Eta esperientzia, nahi dut esan, horra jungulanak, entrenamendu berezi bat beharko dute, denbora... Notizia gartzen dau, helikopteroak pilotatzeko lizentzia. Dauka. Helikopteroa gauza da, beste gauza bestie. Bai. Ikusiko da zelan gabizen, baina, eta tartean dago bere emaztea, emaztea da holan kapitain moduan doana? Ez, emaztea da kapitaina. Bai, Bueno, agian, nik hemen nabai esaten eta igual bere baina agian prestatu, agian ez prestatuta egon behar da horra joateko, ez da, izango ez dut utziko lan porrolan. Osa, egongo da entrenatzen, entrenamendu bereziak, ikasketak eta da nahiten, hortarako. Bai, ziur bai. Horrekin, espazio ez da la helikoptero bat hartze bezala. Ez, eta, bueno, presixuan be... Horralde hortatik ez da Ez da, baina zenbat pentsatzen duzu kostatzen dauela bidaia batek? Hegaldi baterako lan eskaintza batek. 200.000. 200.000 zer? Euro. O dolar. 28 milioi dolar. Pertsonako? Eta bidai bakoitzeko, ez esposo ordaintzen... Baina bidai guzti, pertsonako hori, bidai guztiak orokorrean. Bidai, pertsonako. Pertsonako hori? Pertsonako 28 milioi. 14 ordaintzen bozu, babitxu. Ara heldu, da nutziko zue? Ez da gotzu bueltarako? Nik kambio gara harrapatzen naute. Bai, ez da? Zinez, eskatu zure kuadriako inakeri. Bai. 28 milioi? 28 milioi. Asko zuen merkiagoa txorien ikustia, errezetia, gero etxien praktikatzia da legatzak, naiz eta presixo garezi xaukizuk pentsa 28 milioi eskatzula inoizko estako, beraz? Kosin hau da, egin. 28 milioi diru pila da. Bai. Horrekin hori tokatu eskero hain lan hautziko genuke, ez? Nik ez, zeni gusto ondiz etortzen az txorienera, beraz? Bai, txoriene, nahi duzan, bizialko zan horrekin, 28 milioikin poltziko bai, ez? Bueno, bai. Bai, erdizpurrez. Bueno, erdizpurdiz ez. Errezeta hau doa ondo. Eta oin, hemen lehatza egosi dula pixka bat, eta oin, atalako dugu gure baratxuri hauekin, hemen pixkat erregosiko dugu, parega minutu, hau esne hau, erabaile aldakero bexamel bat eiteko, eta horrekin kroketa batzuk, egin alditugu. Bai, horrek haukiko gainera arrainan zaporia, ez? Arrainan zaporia, baratxuria, perresia, horrekin egin alditugu, nola dira horiek, kroketa horiek, urdai azpikorik ez duzuna aurkitzen? Bueno, honek, lebatzik ez duzu aurkituko, baina bai, lebatzaren zapore guztia. Patata ona, eta honek, biru buelta emango izkiogu honi, eta gero izango da, esne gaina bota bertara, gero ona pasatuko, birrindu, eta olibarekin muntatu ingo da, gorputza emango diogu. Eta hauek, ingo itxuguna da, txiki moztu, eta oinarrian esan dagoa, pikillo oinarri bat, eta gero gure brandada, baina brandada erakutziko dizu, nola egiten da. Txon, zei gure. Bueno, gure Carolina gasixak hemen txeratoz. Bueno, azkenean ez da tera nahi bezala, pixkat, hotza beharko luke hori, eta denborek ez dauko eta beruan dauka orduan, ingot improvisazio bat. Hau azkenean, zuzenekoa da. Zuzenekoa da. Bai. Eta berez hemen inberko dau, asmoa zan jartzea gero, olako mauka batean, eta gainetik botatea. Baina, bueno, ingo duguna da, holan, tartaletatxo batzuk. Tartaletatxo batzuk hori da. Pikillo zatituak azpian. Eta igual trinku hau geratzeko egon bizan hotza, eta igual esne gain gutxi hau edo. Lehorra hau itxia. Ez, oliba hor kontua da. Esne gaina daukanez, eta hotza egotera, zuk egiten duzuna mahonesa bat azkenean. Oliba botako genioke, bota, ze bota dio behar duena baino gutxi hau. Eta gero, ingo zuena loditu ingo zan. Horrela, txipiroi tinta puntu txiki batzuk. Baina txipiroi eken behar izan ituen etxean, txipiroi tinta eukiteko. Eta pilpila indu dala, bota dio dala koloratzailea. Hemen, horrelako beste puntu batzuk. Eta horrek ikusten bozu pentsauko zinunez, gozua dala, bai horako trampantojo antzerako bada. Bai, baina hau justo gozua ez da. Eta hemen dauzkazue gure legatz Karolinak. Bueno, hau lontzeko dut. Karolina, legatze opiltxoak... Karoloak. Karoloak zigorrenera da. Inauterietan balio du hau ere, honek, herriko jaietako kartel modua.
dituk moztu? Venga. A ber. Eta hauek ere ere hilegarko itxugu zerbait, bihar zer esaten behar dugu. Bihar... Era igual botatzen jo tokatzen da, baina, bueno, erabilik hau. Zer da botako jo? A ber, barrura. Hau mukaukoa. Benetan goztua. Poli-politia ez, baina gozua bai. Hori da, importantina. Eta hori garrantzitsuena. Sukaldean sartu, txikintu eta kozinatu. Eta bihar txorinera etorri noski. Agur!